Kaixo! Gaur Arenen etxera etorri geha, Areneren festa grabatzera. Egun oso berezia da, ze jende pila bat dago, figurazio pila bat, etxea dena jendez betuta dago, eta aktore guztiak elkartzen gan estenak dira. Orduan oso polita da, pixka denak elkarrekin egoteko. Eta berezia da ere nire pertsonaiarentzako, azkenean ikusiko dezen moduan, Arenek dauka guztientzako pixka kaka guztia botatzeko, eta pixka bat aldatzen den momentua da. Eta guk erakutsi egin gaizugu. Itxaso gaur daka sekuentzia bat nahiko, beretzako balpalo bat izango dena, ze etorriko da Kepa festara. Kepa! Eta entratuko da aurreko kapituluan pasatu zenaz, diskora Kepa juntzela eta ikusi zula beste mutilakin. Orduan horregatik ez zinen joan diskora? Joan nintzen bai, berandu, baina joan nintzen. Ber nola ze pasatzen den gero. Amets festera etorri da, kontatuko jo bere mutilagunari, Lukari, futbolera itzu diela. Jokatzera itzuliko zara? Nola hartuko duen, futbola bere aurretik jartzea, hori ikusiko dugu. Itxoiten, ez dugu beste egiten. Handaude grabatzen, eta gaude hemen aktore guztiak itxoiten zeurrengo sekuentzian atatzen gara, eta hemen ez gaur oaingoan ez. Badakit ekipo zatitua dagoela. Alaitz eta Jon elkarrekin dago. Grabatzen geunen, eta hori hasi da, eta... Hemen gelditu geha, aterpean. Dena moztu da, eta baina ezin dugu grabatu. Ze atzo eguzkiarekin grabatu enun, gaur euriarekin, kontraste gehiagi dago. Zer gaizki gauden hemen, Ai gaizki. Aktorian lango horra. Ematen duenez, nesken estena batzukin jarraituko dugu, baina euriari du, oraindik.